gaur egun distopietan kateatuta gaudela. Bueno, Edoie Txarteri arratsalean esango diot, Iruñera goaz, Katakrak liburu dendara goaz, berak azalduko digoloko guztia ondo baino beto, liburu baten aitzakian bebai. Liburu batetik abiatuko gara, Edoie, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Ba bai, bueno, pixka gainera boladan dagoen liburu bat, nik uste dut horrela gertatu dela, ez? Gauza batzuk ezin dira aurre ikusi eta gainera kasi izango nuke gure geografiaren puntu guztietatik, ez? Etorri dela liburu honen gomendioa, duela 10 bat egun edo askok irakurriko zuten Goizalde Landabaso kazetari eta idazleak idatzi zuen zutabea, Laila Martinezen liburuaren kontura, baina zer dakit nik, Beñat Irasoik oso modu sutsuan gomendatu den liburua da, ez? Horrela, gure maparen beste puntu batean, ala Nora Salbotxek, ez? Zer dakar liburu honek? Bueno, nik uste dut egiten dituela bizpahiru gogo eta orokor oso orrialde gutxitan eta sintesi lan handiarekin. Horietako bat da, Mendebaldean landu diren utopia ezagunenen halako sintesi bat, historia bat, kokatzen gaitu, non sortu ziren, non sortu zen utopia hitza bera izan zuen liburura, ez? Eta ordutikan, mendeetan zehar, fikzioaren bidez, nola landu den, etorkizunean zeuden mundu hobe horien inguruko gogoeta, ez? Eta Laila Martinezek berak detektatzen duena da, hor badirela, nik esango nuke, bi krisi handi utopietan, ez? Horietako bat gertatzen da 19. mendean, utopia fikzio gisa, eta da, hor, langile mugimenduaren baitan, borroka bat ematen dela, sozialismo zientifikoa dituko den, edo Engels eta Marxek eta langile mugimenduaren atal oso bate defendatuko duenaren artean, eta haiek akusazio gisa utopista deitzen zituzten horien artean, ez? Sortuko da halako krisi bat, ez, sormen hauetan, hala ere, esan beharra dago, Marx eta Engelsen ondorengo izango zirenetako asko, bereziki ekialdekoek, Errusiarrek eta bar, 20. mendearen hasieran eta asko landu zutela utopia, zientzia fikzioaren bidez, eta gainera gero, Sovietari iraultzan oso aktibo izango zirenak, eta gainera, Sovietari iraultza eta gero, Soviet Batasuneko gobernuetan eta ardurak izango zituzten personak ibili ziren fikzio hori lantzen, ez? Zer gertatzen da, eta nik esango nuke eriotz moduko bat gertatzen dela, nahiz eta salbuespena dauden, eta Laila berak ateak irekitzen dizkien halako ipuinei, neoliberalismoa fuerte egiten den momentutik, Marxistarrak esaten duen bezala, inposatzen dena da errealismo kapitalista, alegia. Ez dago etorkizunik. Etorkizuna izango da kapitalista bai ala bai, eta beraz, imagina dezakegun bakarra da gurea, baina okerrago dauden gizartea. Claro, Martinezek esaten duena da, etorkizunerako bakarrik, imaginatzen baldin baitugu, fikzio ezkorrak, fikzio ilunak, fikzio autoritarioak, misoginoagoak, desastre ekologikoetan oinarritzen direnak, esklabutza forma berriak dauzkatenak, orduan horrek zer eragiten du gaur egun, eta da, ez dezagun ezer egin, orain hobeto gaude, beraz asko jota, egin dezagun alegina, ezer ez egiteko, ez? Ze, klaro, honetan guztien esan barrena da, bai. Stop, hemen, hau oso garrantzitsua dalako. Eta okerrezpan hau eta buruz nabil, eta okerrezpan hau eta buruz nabil, Eneko Barberenaren Afrikan errak liburua irakurtzen, eitzaurrean eitzaurre egiten diozue liburuari, eta purtsuet hortik komentatzen zenuen bebai. Zergaitik aldatuko dugu dana, zergaitik mundu hobe bat amestu, eta bar, itxaroten dan guztia, distopia bat izango badan, eta asko txarrau egongo bagara, orduen ez mugitu ezer. Hau sekulako jugada da. Claro, hor gertatzen dira bi gauza gainera. Alde batetik, gaur egun sortzen diren fikziozko ukronia gehienak, ez, erabilezagun ukronia nahi bada adiera neutro gisa, ez? Sartuko litzatekena fikzioaren bidez etorkizuna asmatzea, eta sartuko lirateke utopiak eta distopiak, ez? Zergatik gaur egun asmatzen diren ukronia gehienak dira distopiak, hala, zergatik berreskuratzen diren ukronia zarrak,
ez? Demagun, orain adibidez, bikain zigorrarrok euskaratu duen neskamearen ipuina. Hau berez, hamarkada batzuk dauzkan lan bat da, ez? Zergatik berreskuratu da orain, telesaien bidez, hain justu ere, ez? Feminismoaren olatu betean, zer eta historio bat kontatzen diguna emakumea orain baino asko zokerrago egongo den historio bat, ez? Hala zer gertatu zen, 1984 eleberria, ez, George Orwellena, bikain ere euskaratu dagoena, berez, George Orwellek idatzi zuela fasismoaren salaketa gisa, eta gainera, berak idatzita utzi zuen, berak liburu hori idatzi zuela, Britaniar gizarteari esateko Alemanian, Italian, Espainian eta beste toki askotan gertatu zena, gertazitekeela beste toki batzuetan, eta beraz adiegon behar zela fasismoarekin, hori kasi bihurtu da novela anti-iraultzaile bat, ez? Esan nahi dute, estatu batuetan egin diren zine moldaketetan eta bar, ez da estetika lerratu nahi baldin bada fasismoari, baizik eta esango nuke sozialismo errealari, ala 20. mendean ezagutu ziren estatu komunismo horiei, ez? Orduan, zergatik hainbeste distopia, ez? Eta, Laila Martinezek kontatzen duena da, daukatela, fikzioak daukala, gure bizitzen gain eragin izugarri bat, eta sarritan gaur egun erabiltzen dela, beldurra sustatu eta beldurra hor egon da ez? Eta horrek ez dukentzen, noski, aipatu ditugun lan hauek guztiak, artearen ikuspegitik izugarriak direla, ez? Eta ezagunenak, ezagun dira segurazki baita ere, oso ondo egindako lana direlako, ez? Bakoitza gainera diferentea, asmatzen duen mundu horretan, dauzkan gogoetetan, eta bar, ez? Hala ere, 1984, Orwell, ez liburu hori bakarrik, Orwellen liburuak, ze gaurkotasun duten, esaten duguna, behin da berriz berreskuratu arren, eta behin da berriz irakurri arren, eta adin ezberdinetan, bestelako zirrikitu batzuk harrapatzen dizkiozu liburuari bebai, Neskamearen ipuina esan dakuela, Aroiko markadako liburua da, eta orain deskubritu dugu guztiok Margaret Atwood, esan diazu, Neskamearen ipuina euskaratuta, Zigor Garrok euskaratuta, eta zerrez eta ze gustori irakurtzen dan, Atwooden bigarrena jarraipen ematen diona liburuari oso gustora irakurri dut nik. Huxley buruz esango didazu, irakurri dut bastante nagusitan, eta ez diot harrapatzen bez horren beste, badakit, aipatzen zenuela bai zeuk. Hor, esan behar dena, bai Huxleyren kasuan eta bai guztietan, ez? Oso interesgarri iruditu zait esan duzun hori, ez? Gaurkotasunarena. Nik uste dut, gaurkotasunaren irakurketa horrek gehiago duela lotura beraien gaitasun artistikoarekin eta ez beraien hipotesi nahi baldin bada sozialekin. Alegia, Valeriano Gonzal arte historialariak esaten duen bezala, artelanek bi ezaugarri dituzte historiari dagokionean. Alde batetik handaukate beraien testuinguru historikoa, alegia, zuk artelan horiek ongi ulertu nahi baldin badituzu, adibidez, Greziako estatua bat, jakin beharko duzu, ze gizartetan sortu zen artelan hori, ez? Ia esklaboak zeuden, ze egoera zegoen emakumeekin, ze ekonomia mota zeukaten, hori guztia jakiteak lagunduko dizu artelana ulertzen, baina oso posible da artelan baten irakurketa transhistoriko edo nahi baldin bada historiatik kanpoko bat egitea. Alegia, zu izan zaitezke ateoa ez jakin pentagrama bat irakurtzen, eta Mozarten rekiema izatea zure pieza gogokoenetako bat. Zergatik? Artearen aurrean gaudelako. Eta bertin gertatzen da, liburu hauekin, ez? Kasu honetan, kasualidadez, aipatu ditugun lauak eleberria dira, ez? Baina, sarritan, uste dugu gertu konsentitzen dugula zerbait, agian, hor adierazten diren errealitate sozial batzuk posible ikusten ditugulako. Baina, ondorioetara iristeko, geratu behar gara, esaterako, nik freskoena daukat azkena irakurri dudalako, ez guzti hauetan, Neskamearen ipuinean, nik uste du badirela bi elementu tekniko egite dutenak
liburuaren arrakasta eta historiaren arrakasta bata da, gauza txikiekiko, keino txikiekiko lortzen duen efektu hori, kasi esango nuke, eta gero egitura bera, liburuaren egitura bera. Ez dira kapitulu luzeak, ez dira esaldi luzeak, hor badago maisutasun bat, zerikusi handiago daukana zentzuan batean liburua eta testua eraikitzeko artisautzarekin, eta hori da liburuan sartzen zaituena, ze ukroniak idatzi dira zientoka, eta batzuk geratzen zaizkigu, eta kontuz, igual beste batzuk egon ziren, adibidez, Izargorria, Bogdanoven oso ospetsua dena, baina bakarrik oroar frikiek ezagutzen dutena. Zergatik, montatzen duen hipotesi hori martzianoekin eta bar oso polita delako, baina novela moduan ez du funtzionatzen aipatu ditugun hauek bezala, ez? Frikiek ezagutzen dute, eta zuk noski ezagutzen duzu, edo gauzatxu bet, oso garrantzitsua da esaten zabiltzena, zelan aldatu dugun txipa bebai, irakurtzerak orduan, eta begietatik, eta ez dakit bada sare sozialetara engantzatuta gaudela 8 gauza egiten ditugula batera, ito egiten gara liburu egitura batzukaz, eta iruditzen zait, liburu zarrak hartzerako horregaitik apurtxu bet ematen digutela, baina kostatu egiten da, lehen oso errez irakurtzen genuena, baina ohiturak aldatu zaizkigu, edo hori oso garrantzitsu edabe bai, harin irakurtzeko, edo behintzet harin mosteko aukerak izatie, garrantzitsua dalako liburu zarrak berreskuratzerako momentuen. Bi pelikula bebai, gero galdetu nahi dizut, utopiei buruz eta bar, baina obra batzuk be proposatu dizkiguzu beste liburuak bebai, Fahrenheit 451. Bai, Fahrenheit 451, oso liburu polita da, ez? Liburuen erreketari buruzkoa, ez? Planteatzen du, Hirugarren Reichean eta beste halako diktadura fascista askotan egin zen hori, ez? Liburuak erretzearen kontua, irakurketaren demonizazioa, eta aldi berean lortzen duena eleberri honek bada kasi nik esango nuke kontrakoa, ez? Literaturari egiten dio omenaldi bat eta irakurtzeari ematen dizkio horrela ezaugarri positibo asko. Nik uste dut eztabaidagarriak direnak, ze nik ez dut esango inondik ere gauza guztiek alde ona eta txarra dutela, baina ez dute esango ez da ere irakurtzea bakarrik gauza honak ematen dituela, segun zer irakurtzen duzun, eta bereziki segun nola, nondik eta noruntza irakurtzen duzun, ez? Baina nik esango nuke liburu honen jatorri, liburu honen arrakastaren puntuetako bat da, existitzen den bezala zinezalentzako zinema, existitzen da liburuzalentzako liburuak ere. Eta uste dut asmatzen denean, ez da beti ala gertatzen, ez da, horrelakoa dauzkagula. Ez nik esango nuke Fahrenheit 451 bat dela liburuzalentzako distopia, ez? Esango nuken bezala, neskamearen ipuina dela, ez dakite, feminismoa interesatzen zaio jendearentzako distopia, edo 1994 sekurokraziarekin eta diktadura jakin batzuekin interesa izan dezakenarentzat, hor aurkituko duela, ez dakit nola esan, zukua, ez? Irakurketa batzuk, benetan sufritu arazi egiten dizkigute oso ados nau, gripeak harrapatu ninduen, orain urte asko, 1984 irakurten. Pentsa zelako amets gaiztuek eukinituen. Winstonen torturen zati zen, hori izan zen, jasan ezina, eta ameset asko eta gripearekin horrelako delirio asko, gripearekin harrapatzen zaitzun liburuegaz kontuz. Handik aurrera errespetua ematen dizulako. Laila Martinezen liburutik abiatu gara, Katakraken, sartu naiz, eskari egiteko, 7 eurotan dako zui oso merke, 7 eurotan sekulako irakurtaldi ederra jasoko dugulako, nor da bera, eta gero esan duguna, utopietara, bueltatzeko gonbitea egiten digu, bazara, zeu, utopietara gonbitea egingo zutenen aldekue? Begira, oso gauza arriskatu egiten du, eta, arriskoa beste gauzatzu bezala, ez? Batzutan merezi du, eta sarritan ez, baina egiten duena da, apuntatzen du nondikan eta hor daitezken utopiak gaur egungo mundu ilun honetan. Eta ausartzen da, eta marrazten du esaterako, estatu batuetan egon den Standing Rockeko
erresistentzian egon diren moldeak, ikuspegiak eta horre batu den jendearen antolatzeko modua, Kurdistanera begiratzen du Asiako beste toki batzuetara, egiten du, sarretan mendebaldetik kostatzen zaigun ariketa hori, eta da, ikustea Venezuelan zebide hartzeko aukera egon zen momenturen baten eta etzen hartu. Egiten du ariketa bat irakur daitekela ukronia guztiekin gertatzen den bezala, alde nahi bada estetiko narratibotik eta baita ere alde sozial edo politikoago batetik, ez? Eta bere helburua da, liburua bukatzea utopia horiek marrazten, ez? Edoi, ez duzu zeuk egingo propaganda neuk egingo dudalako Katakrokeko katalogoari begire egon naiz, aitzakian, liburua bila sartu eta katalogoari begire egon naiz, ze gauza interesgarriak dauden, ze zailean liburu bakarrerekin geratzi, beraz, zorionak, geure esku jartzen duzuelako eskaparate bikainori. Eskerrik asko Edoi Etxarte, museo handi bat, Iruñera.